Yuri Tinianov, aipatu teniente ordea. Josu Zabaletak itzulia eta berak irakurria. Bat. Paulo enperadorea leio irekiaren ondoan zegoen erdilotan. Bazkalondoko orduan, janaria gorputzarekin borroka geldian ari denean, erabat debekatuta zegoen traba egitea. Besaulki garai batean zegoen erdilotan. Atzetik eta aldebietatik beirazko bionbo batek ezkutatuta. Paulo Petrovich Bazkalondoko ohiko amets bat ari zen amesten. Gatxinan zegoela, ongi nausitako lorategian, eta txoko batetik kupido potolo bat ari zitzaiola begira, familiarekin nola bazkaltzen zuen. Hande pixka batera, kerrinka os bat entzuten zela urrutitik. Bidezolako zuloartetik zetorren, beti berdin eta jauzika. 3 adarreko kapela bat, zaldi baten galapa, kabriolet baten pertika, hautsa begiztatu zituela urrutitik. Mahai azpian ezkutatzen zela 3 adarreko kapelak gudu mezularia esan nahi zuelako. Peterburgotik bila zetozkion. Nous sommes perdus, galduri gaude. Hasten zela mahai azpitik emazteri ahots erlastuz oio egiten. Ura ere ezkuta zedin. Mahai azpian ezin zuela arnasarik hartu, eta kabrioletaren pertikak bereganaino sartzen zitzaizkiola. Mezulariak mahaipera begiratu batekin Paulo Petrovich aurkitu eta esaten ziola. Maiestatea, berorren maiestatearen ama hil eginda. Baina ez altzen Paulo Petrovich mahaipetik arrastak ateratzen hasten, mezulariak koskorreko bat ematen ziola bekokian eta oihu egiten zuela. Guardia! Paulo Petrovichek eskuaz kolpea saiestu nahita euli bat harrapatu zuen. Horrela bada, eserita zegoen, bere begi grisak Pavlovskiko jaurekiko leiorantz biratu zituen, janariak eta esturak iturik, eskuan euli batek borronba egiten ziola, eta belarriak zeutitu zuen. Norbaitek oio egin zuen leiopean. Guardia! 2. Preobrajenskiko erregimentuaren bulegoko bulegari militarra Siberiara erbesteratu zuten, zigortuta. Bulegari berria, mutilgaztea oraindik, mahaian eseri eta idazten ari zen. Eskuak ikara egiten zion berandu zebilelako. 6 bukatu behar zen beranduenera ere erregimentuarentzako aginduaren kopia. Guardiako ofizialak jauregira eraman zezan, eta han, bere maiestatearen laguntzaileak 9 enperadoreari aurkez ziezaion, antzeko beste batzuekin baturik. Atzerapena krimena zen. Erregimentuko bulegaria oso goiz geiki zen, baina agindua ondatu eta orain beste kopia bat ari zen egiten. Lehenengo horrian 2 akats egin zituen. Siniojaiev tenientea hildakoen artean jarri zuen, zerrendan Sokolov komandante hilberriaren ondotik zigoalako, eta zentzugabeko erreakzio hutsegi bat egin zuen. Aipatu Steven, Rubin eta Sancheyev teniente orde izendatzen dira. Idatzi ordez, aipatu Steven, Rubin eta Sancheyev teniente orde izendatzen dira. Idatzi zuen. Lehenengo izena idaztera zigoanean, ofizial bat sartu zen, haren aurrean zutitu eta gero berriro aginduaren aurrean esertzean, nahastu egin zen eta koma bat idatzi zuen lehenengo izenaren aurrean. Bazekien agindua 6 prest ez baldin bazegoen, atxilotu aginduko zuela ofizial nagusiak eta atxilotu egingo zutela. Horregatik hain zuzen, eskua ez zebilkion ongi geroz eta geldiroago idazten zuen eta bat-batean tinta orban handi bat isuri zitzaion aginduaren gainera, iturri bat bezain edar. 10 minutu baizik ez ziren geratzen. Bulegariak atzera egin zuen eta persona bizi bati bezalaxe begiratzen zion ordulariari. Ondoren,
behatzak gorputzetik bere izita baleuzka eta beren gisara baleuzkio bezala, horri garbiren baten bila hasi zen paperen artean. Han ordea horri garbirik ez zegoen, apaletan baitzeuden denak kontu handiz eratutako pila handi batean. Horrela, bere etximenean eta bere buruaren aurrean zintzu azaltzeko beste asmorik gabe, bila ari zela, are harrituago geratu zen. Beste paper bat ere, eta ez garrantzia gutxiagokoa, oker idatzita zegoen. Txosten ofizialetan zenbait hitz erabiltzeko debekuari buruzko enperadorearen aginduaren 950 eranskinaren arabera, ez zen erabili behar ikuskatu hitza, ikuskatzea egin baizik. Ez da bete hitza ere konplitu baizik, ez zaintza, guardia baizik, eta ez inola ere tropa destakamentu baizik. Erakunde zibilei zegokien ez berriz, etzen maila idatzi behar klase baizik. Ez elkarte, baltzu baizik, eta herritar idatzi ordez, dendari edo burges txiki erabili behar zen. Hori ordea, letra txikiz idatzita zegoen, hantxe, horman, bulegariaren begien aurrean zintzilikatuta zegoen 950 aginduaren beheko aldean eta irakurri gabe zeukan, baina ikuskatu eta gainerako izegokiena lehenengo egunean ikasia zuen eta ongi gogoratzen zuen. Arakcheyev baroiari zuzendatako eta erregimentuko komandanteak sinatzeko prestatutako horrian honela jartzen zuen. Zure gorentasun horren izenean, San Peterburgo inguruen eta atzerrirantz ateratzen diren zerbitzuen zaintzaren ardura duten tropak ikuskaturik, ohore handiz jakinarazten dizut, zuzen bete dela dena. Eta ez hori bakarrik. Berriro idatzi berria zuen txostenaren lehenengo paragrafoak honela zioen. Jaungoren guztiz estimatua. Aurrik mukizuenak ere bazekien, ongi jakin ere, trataera hori, era horretan, lerro bakarrean idatzita, eta mendeko baten txostenean, Arakcheyev baroia bezalako persona bati zuzendutako txosten batean batez ere, bi lerrotan behar zela idatzi nahi eta nahi ez. Jaungoren guztiz estimatua, eta horrek mendekotasuna eta jendetasuna adierazten zuela. Eta zaintzaren eta gainerakoaren ondoren garaiz erreparatu eta ohartu ez izanaren errua bota bazie zeioketen, jaungoren guztiz estimatuarenean berak nahastu zituen kopiak. Eta zer egiten zuen ohartu gabe, eseri eta horri hura zuzentzen hasi zen bulegaria. Berriro kopiatzerakoan bertan nahaztu zuen agindua askoz presazkoa bazen ere. Bulego mutila, ofizialaren aldetik aginduaren bila azaldu zenean, bulegariak ordulariari eta mutilari begiratu, eta Sinyujayev teniente ohiaren horria eman zion bertatik. Ondoren, eseri eta oraindik ere ikara eginez idatzi zuen, gorentasun, destakamendu, guardia. 3. Bederatziak puntuan, kanpaitxoa entzun zen jauregian. Enperadoreak sokatik tira eginda. Enperadorearen landa laguntzailea bederatziak puntu-puntuan sartu zen txostenarekin Paulo Petrovitchen aurrera. Paulo Petrovitch bezperako jarrera berberean zegoen eserita lehi ondoan beirazko bihunboak estalita. Baina oraingoan ez zegoen lotan, ez erdi lotan eta haren aurpegiera ere beste erabatekoa zen. Laguntzaileak bazekien, jauregian denek bezala, enperadorea haserre zegoela, baina bazekien baita ere, haserreak arrazoiak nahi izaten dituela, eta zenbat eta gehiago aurkitu, orduan eta gehiago pizten dela. Beraz, txostenak ez zuen inondik ere falta behar. Beirazko bionboaren eta enperadorearen bizkarraren aurrean irmo jarri, eta berria eman zuen. Paulo Petrovitch ezen laguntzailearen ganantz biratu, astun eta astiro hartzen zuen arnasa. Bezperako egun osoan, ezin izan zuen jakin bere leiopean guardia norko iukatu zuen,
eta gauean 2 bider esnatu zen, ezin egonik. Guardia zentzurik gabeko oihua zen, eta Paulo Petrovitchen haserrea hasieran ezen handia, amesgaizto bat izan eta bukaeraraino ikustea eragozten zaion orori gertatzen zaion bezala. Zeren ametsa ongi bukatzeak ere zoriona esan nahi baitu. Eta jakin nahia ere bazen, nork eta zergatik egin zuen oihu guardia, non eta bere leihopean. Baina jauregi guztian, beldurrez zalapartan, gizondura aurkitu ezin izan zutelarik, are gehiago piztu zitzaion haserrea. Kontua zera zen, jauregian gertazitekeela norbaitek bazkalondoko orduetan traba egitea eta ez jakitea nor zen. Inorketzekien gainera, zertarako zen oihura guardia. Asmo txarreko damuturen baten oharpen bat ere izan zitekeen, edo bazitekeen antxe sastrakan artean dagoeneko 3 aldiz miatu bazituzten ere, norbaiti eztarrian trapu bat sartu eta itu izana. Lurrak irentsita bezalaxe desagertua zen. Beharrezkoa zen, baina zer behar zen egin. Aurkitu ez baldin bazuten. Guardia gehiago jarri behar ziren eta ez hemen bakarrik. Paulo Petrovitchek biratu gabe, zuaiska berde karratuetara begiratu zuen, Trianongoen ia berdinak ziren. Inausita zeuden, baina haien artean inorrote zebilen jakiterik ez zegoen. Eta laguntzaileari begiratu ere gabe, eskuin eskua atzeran luzatu zuen. Laguntzaileak bazekien zer esan nahi zuen horrek, enperadorea oso haserre zegoenean ezen biratzen. Trebezia handiz Preobrajenskiko erregimentuko guardiarako agindua eskuan jarri zion, eta Paulo Petrovitch arreta handiz hasi zen irakurtzen. Ondoren berriro etzan zen atzerantz, eta laguntzailea laneko mahaitik luma hartu, tintontzian busti, astindu eta eskura harin emateko moldatu zen. Horretan hala ere beraz ikindu zen tintaz. Unetxo bat baizik ez zuen behar izan horretarako. Segituan orrialde sinatua egan zijoan laguntzailearen gana. Laguntzaileak orriak eman ahala, orriak sinaturik edo irakurririk besterik gabe, bata bestearen atzetik egan zioazen laguntzailearen gana. Ohituta zegoen jokaera horretara eta horrela gertatuko zela espero zuen. Horretan ordea, enperadorea jauzi batez jaitsi zen besaulki goratutik. Pauso txikiak eginez laguntzailearen gana ondoratu zen, aurpegia gorri zuen eta begiak ilun. Ondoraino hurbildu zitzaion eta laguntzaileari usaina hartu zion. Susmoren bazuenean horrela egiten zuen enperadoreak. Ondoren laguntzaileari maukatik 2 behatzezko gorki heldu eta atximurro egin zion. Laguntzailea firme zegoen eta orriak eskuan zituen. Ez dakik ire lana egiten mutil, esan zion Paulok ahots erlastuz, atzetik ator, eta beste atximurro bat egin zion. Kenduko dianik mutirikeria hori, ospa hemendik. Eta laguntzailea atzeran zurrondu zen atzeraka ibiliz. Behin atea zaratari gabe itxizelarik, Paulo Petrovitchek lepoko zapia bizkor askatu eta alkandorako bularraldea urratzen hasi zen isilik. Ahoa astutu zitzaion eta Espainiak ikaratan zituen. Haserrealdi bortitz baten hasiera zen. 4. Preobrajenskiko erregimentuko guardia agindua enperadoreak sinatua hark zuzenduta zegoen. Aipatu, Steven, Rubin eta Sancheyev teniente orde izendatzen dira. Hitzak zuzendu egin zituen. Lehenengo pearen ondoren, hatxe handi bat jarri zuen eta gainean idatzi zuen. Aipatu tenientea guardiara. Gainerakoan etzen eragozpenik izan. Agindua bere lekura bidali zen. Komendanteak agindua jaso zuenean, luzaro egon zen aipatu deitura bitxi horretako teniente ordeura nor ote zen pentsatzen. Preobrajenskiko erregimentuko ofizial guztien zerrenda hartu zuen, baina hartan ez zen ageri deitura horretako ofizialik. Soldaduen artean ere ez zen horrelakorik. Ezin ulertu
baina ez zegoen. Mundu osoan bulegariak baizik ez zuen ulertuko, baina inork ez zion ezer galdetu eta berak ere ez inori ezer esan. Enperadorearen aginduak bete egin behar dira ordea, baina ezin zitekeen bete, erregimentu osoan ez baitzegoen aipatu teniente orderik. Komandanteari Arakcheyev baroiaren gana joatea bururatu zitzaion, baina segituan baztertu zuen asmoa. Arakcheyev baroia gatxinan bizi zen, eta ondorioa etzen segurua gainera. Eta estuasun batean zegoenean beti familiara jo izenez, komandanteark bazuen Sablukov, enperadorearen landa laguntzailea, eta Galapan abiatu zen Pavlovskirantz. Pavlovskin sekulako nahastea zegoen, eta hasieran laguntzaileak inora ere ez zuen komandantea hartu nahi izan. Ondoren gogotxarrez entzun zion eta deabroetara bidali nahi zuen uragabe ere nahikoa eta gigi bazuelako, baina horretan bekozkoa zimurtu zuen, komandanteari begiratu eta bat-batean aldatu zitzaion begirada hura maltzurtu egin zen. Enperadorearen laguntzaileak geldiro hitz egin zuen. Enperadoreari hitzik ere ez. Zuk aipatu teniente ordea bizirik balego bezala jokatu. Izendatu ezazu guardiarako. Komandanteari begiratu gabe mengeltzen ari baitzen, orkonpon egin zion, firme jarri zen eta alde egin zuen. 5. Zeniojaiev tenientea hutsaren urrengo teniente bat zen. Aita Arakcheyev baroiaren sendagilea zuen, eta baroiak indartu zuten pastilen eskerronez, haren semea erregimentuan sartu zuen Isilgordean. Baroiari gustatu egin zitzaion semearen itxura tolesgabia eta ez oso buruargia. Erregimentuan ez zen inoren lagun mina, baina ez zituen saiesten ere kideak. Ez zen berritsua, tabakoa gustatzen zitzaion, ez zen nahasten emakume kontuetan, eta ofizial batentzat eta ausardi handiko eginkizuna ez bazen ere, maitasun oboea jotzea gustatzen zitzaion. Militar hornidura garbi-garbi edukitzen zuen beti. Erregimenturako agindua irakurri zenean, Zeniojaiev zutik zegoen eta firme zegoenean ohi zuen bezala, ez zen ezertan pentsatzen ari. Horretan, bere izena entzun zuen, eta belarriak ikara egin zioten, burua beren gauzetan dutenean espero ez zuten zigorkada bat hartzen duten zaldiei gertatzen zaien bezala. Zeniojaiev tenientea, sukarrez hila, lizentziazutzat emango da. Orduan, hala gertatu baitzen, komandanteak agindua irakurririk, Zeniojaiev beti egon noizen lekura begiratu zuen nahi gabe, eta haren eskua paperarekin batera jaitsi zen. Zeniojaiev bere lekuan zegoen, beti bezala. Hala ere komandanteak berriro irakurri zuen agindua. Egia esan ez oso garbi. Steven Asantxeiev eta aipaturi buruzkoa irakurririk bukaeraraino irakurri zuen. Guardia aldaketa hasia zen eta Zeniojaivek beste egin batera hartu behar zuen parte desfilean. Hori egin ordea, bertan geratu zen zutik. Aginduetako hitzak hitz bereziak, giza solasaren desberdinak balira bezala entzuten ohituta zegoen. Ez zuten edukirik, ez esanerik, beren bizitza eta aginpide berekia baizik. Kontua etzen agindua betetzen zen ala ezen betetzen. Aginduak betetzen ez bazen ere aldatu egiten zituen erregimentuak, kaleak eta jendea. Aginduaren hitzak entzun zituenean, hasieran, zegoen lekuan geratu zen zutik, ezer entzun ez balu bezala. Hitzen atzetik zioan, gero kendu zitzaizkion zalantzak. Irakurritakoa berari buruz zen, eta bere zutabea abiatu zenean, zalantzatan hasi zen ea bizirik zegoen ala ez. Eskua eskutokian pausatuta, ugal ongi estutuek eragindako trabaren bat, goiz horretan bertan goipestatutako sablearen pisua horiek sentitzean, bizirik sentitzen zen. Baina bazen gaizki zioan zerbait, erremediorik gabe hautsitako zerbait.
Ez zitzaion bururatu ere egin aginduan akatsen bat izan zitekeenik, oso bestela bezik. Biziri bazegoen, okerren batengatik zegoela iruditzen zitzaion. Hutsegiteren baten ondorioz. Zabarkeriaz etzen ohartu eta ez zion inori jakinarazi. Nola nahi ere desfileko irudi guztiak ondatzen ari zen, plazan tantai bat bailitzan egonez. Mugitu behar zuenik ere zitzaion bururatzen. Desfilea bukatu bezain laster, komandantea tenienteari oldartu zitzaion, sutan zegoen. Zorte handia izan zuten enperadorea desfilea ikusten ez egotea, ordu hartako beroagatik Pavlovskin baitzegoen atsedeten. Komandanteak gustura horro egingo ziokeen, ziegara, baina hori baino hotz ozenagoa beharko zuen asarrea baretzeko eta erre on bat botatzeko gogoa ere bazuen preso. Horretan ordea, ahoa itxi zitzaion, komandanteak ustekabean euli bat harrapatu izan balu bezala, eta hantxe egon zen minutu pare batez Sinjujaiev tenientearen aurrean. Ondoren, harengandik izurrea jotako batengandik bezala urrundu eta bere bidetik joan zen. Sinjujaiev tenientea, hildakoari zegokion bezala, hilda zegoela gogoratu zuen, eta baztertu egin zuen, ez baitzekien nola hitz egin horrelako batekin. 6. Paulo Petrovich ara eta ona zebilen bere gelan, eta aldian behin galditu egiten zen. Entzuten hasten zen. Enperadorea, botak hautsez estalita, bidaiako kapaz jantzita eta esproiak kendu gabe, ama oraindik ere arnas estuka ari zen gelan sartu eta atean kolpe bat jo zuenez gero, haserre bizia erresumin bizi bihurtu izela ikusi zen. Eta erresumin bizia, bi egunen buruan, beldurra eta samurtasuna bilakatzen zela. Brenna basati batek kimera jarri zituen Pavlovskiko eskaileretan, eta jauregiko sabaiak eta hormak kameron jende guztiaren begietan hiltzen diren kolore xamurren zaleak egin zituen. Alde batean giza itxurako lehoien ahotzar irekiak, bestean sentimendu leuna. Horrez gainera, jauregiko gela nagusian baziren bi lanpara zintzilik, Luis Hamaseigarrenak burua moztu baino lehentxeago oparitutakoak. Opari hori Frantzian bertan jaso zuen, oraindik ere iparreko kondea izenaz bideiatzen ari zenean. Lanparak oso lan finekoak ziren, haien pantailek argia moteltzen zuten. Baina Paulo Petrovichek ez zituen piztu nahi izaten. Maria Antoinetek oparitutako ordulari bat ere bazen, jaspezko mahaibeten gainean. Orduen orratza urrezko Saturno bat zuen, punta luze batekin, eta minutuena Kupido bat bere geziarekin. Ordulariak eguerdia eta gauerdia adierazten zituenean, Saturnok Kupidoren gezia estaltzen zuen bere puntaz. Denporak maitasuna gainditzen duela esan nahi zuen horrek. Ordularia etzebilen nola ere. Horrela, lorategian Brenna zegoen, hormetan Cameron, eta buruaren gainean, sabaipeko utsunean, Luis Hamaseigarrenaren lanpara kulunkatzen zen. Paulo Petrovichek Brennaren lehoietako baten antz pixka bat ere hartzen zuen oso haserre zegoenean. Orduan berdin gertaziteken erregimentu osoari zigorra ezartzea edo norbaiti lepoa moztea Don ibaiaren inguruan zuzien argitan. Edo bidal zitezkeen oinez Siberiarantz aliritzira soldaduak, bulegariak, tenienteak, generalak edo general gobernariak. Tronuaren usurpatzailea, ama, hilda zegoen. Potenkimen espiritua erauzia zuen, Beinola Iban Laugarrenak boiardoak ezabatu zituen bezala. Potenkimen ezurrak barreiatu eta haren hilobia lurrarekin berdindu zuen. Amaren gustuak ere ezabatu egin zituen, usurpatzailearen gustuak. Urrea gela batzuk Indiako zeta zapainduta, beste batzuk Txinako portzelana zapainduta, Holandako berogailuekin, eta beira urdinezko gela, tabako hausaintzeko gela, fartsa, Erromako eta Greziako dominak, hainarro erakusten zituenak, bere jauregia aurreztatzeko erabilarazi zituen.
eta hala ere, iraun egin zuen espirituak, iraun egin zuen gustuak. Haren usaina sentitzen zen inguruan, eta horrexegatik zuen agian Pablo Petrovicek bere solaskideei usaina hartzeko ohitura. Eta bere buruaren gainean frantses lanpara kulunkatzen zen urkaturik. Eta beldurra sartzen zitzaion. Enperadoreak airea falta. Ez zuen emaztearen beldurrik, ez seme nagusienik, haietako edozeinek sastakatu bazezakeen ere sardeskarekin eta tronuan eseri, beren amonaren eta maginarrebaren ereduari jarraituz. Ez zuen bere ministro alai egitxoen eta general goibel egitxoen beldurrik. Ez zion beldurrik inori, ez bere imperioko mendietan, paduretan, ondardietan bizi ziren, eta imaginatu ere ezin zitzakeen 50 milioi jopuek osatzen zuten plebeari. Ez zien beldurrik banaka. Elkarturik itsaso bat ziren, eta ito zitekeen hartan. Eta San Peterburgoko palazioa zangaz eta postu aurreratu zinguratzeko, eta zubi altxagarri katedun bat jasotzeko agindu zuen, baina kateak ez ziren fidagarriak. Sentinelak ziren zaintzaileak. Eta haserre handiaren ondoren, beldurra handia iristen zenean, arazo kriminaleteko bulego hasten zen lanean, eta norbait eskuetatik zintzilikatuta torturatzen zuten, eta norbaiten azpian lurra zabaltzen zen, eta azpian borreroak zeuzkan zain. Horregatik, enperadorearen gelatik olain pauso laburrak, gero luzeak bat-batean estropezuka entzuten zirenean, izututa begiratzen zioten denek elkarri, eta nekez egiten zuen inork irribarre. Beldurra handia gelan zegoen, enperadorea hara ona zebilen. 7. Siniujaiev tenientea, komandantea herrieta egitera joan, baina herrietan eginez eta bertan behera utzita isildu zen leku berean zegoen. Inguruan inorret zegoen. Desfilea egin ondoren, lasaitu egiten zen normalean, dotorezia itxura uzten zuen, eskuak askatzen zituen, eta bere gisa ibiltzen zen kuartelean. Soinatalak askatzen zituen, zerbitzutik libre geratzen zen. Etxean, ofizialen kuartelean, lebita askatu eta maitasun oboea jotzen zuen tenienteak. Gero, pipa bete eta leiotik begira egoten zen. Lorategi inaustuaren puska handi bat ikusten zuen. Txarinaren belardia deitzen zioten. Orain utzi zegoen. Sail hartan ez zegoen ezer nabarrik, ezer berderik, baina hondarretan luzaro irauten zuten zaldien eta soldaduen arrastuek. Erretzeari zegokionez, dena gustatzen zitzaion. Pipa betetzea, tabakoa estutzea, erretzea eta kea. Erretzean beti izaten da zertan jardun. Aski zen arratsaldea etortzea eta lagunengana ateratzen zen edo paseatzera besterik gabe. Jende arruntaren jendetasuna gustatu egiten zitzaion. Behin, doministiku eginda, jaun batek esan zion, sudurrean trumoia handia ez denean behatza konpontzaile. Lotara baino lehen bere laguntzailearekin kartetan egiteko esertzen zen. Ordenantzari kontrakora eta panfilora jokatzen erakutsi zion eta ordenantzak galtzen zuenean, tenienteak karta sortaz kolpe bat ematen zion sudurrean, baina bera galtzen zuenean ez zion horrelakorik egiten. Azkenean, laguntzailea garbitutako ekipaia ikuskatzen zuen, berak txirikordatzen, korapilatzen eta koipeztatzen zituen uhalak eta lotara joaten zen. Orain berriz, ez zitzaion askatzen soinatalak. Giharrak tinko zituen oraindik, eta tenientearen espainetan etzen arnasarik sumatzen. Zubi altxagarriaren aurreko plazari begiratzen zion, eta ez ezaguna iruditzen zitzaion. Ordu arte behintzat, behin ere ez zien erreparatu bulegoetako eraikin gorriko leihoen erlaitzei eta haien beira zikinei. Zubiko errekarri biribilak ez ziren elkarren berdinak, elkarren antzik ez zuten anaiak bailiran.
San Peterburgo hiri militarra ordena gris batean zetzan, bere monasterioekin, bere ibaiekin eta bere zubibegi lausoekin, guztiz ez ezaguna iruditzen zitzaion hiri bat. Orduan ohartu zen hilda zegoela. 8. Paulo Petrovicek landa laguntzailearen pauso hotsak entzun zituen. Katu baten moduan joan zen beirazko bionboaren atzean zegoen besaulkiraino, eta denbora guztian hantxe egon izan baliz bezain zurrun eseri zen. Bazekien bere zerbitzarien pausoak ezagutzen. Haiei bizkarra emanez ere, bazekien erabakien pauso erabakia losintxarien saltotxoak eta izutuen pauso harin hegalariak bereizten. Ez zuen pauso zuzenik entzuten. Oraingo honetan laguntzailea segurtasunez zebilen, sendo jotzen zuen lurra. Paulo Petrovicek burua jiratu zuen. Landa laguntzailea bionboaren erdiraino sartu eta burua makurtu zuen. Maiestatea, aipatu tenientea izan zen guardia oihu egin zuena. Nor da hori? Beldurra gutxitzen ari zen bazeukan izen bat. Landa laguntzaileak ez zuen espero galdera hori eta atzera egin zuen pixka bat. Guardiarako izendatutako teniente ordea maiestatea. Zertarako egiten zuen oihu, enperadoreak ostiko bat eman zuen lurrean. Esan. Landa laguntzailea isildu egin zen. Ergelkeria batengatik, erantzun zion zezelka. Egizu ikerketa bat eta ongi zigortu ondoren, japa, zuzen Siberiara. 9. Horrela hasi zen aipatu teniente ordearen bizitza. Bulegariak agindua kopiatu zuenean, idatzakats bat zen aipatu teniente ordea, hutsegite bat, ez besterik. Gertazitekeen inorrezo hartzea, eta paper itsaso batean ondoratuta galtzea. Eta inori interesatzen ez zitzaionez, ezen erraza izango etorkizuneko historialariak hartaz gogoratzea. Paulo Petrovicen begi oro ohartzaileak erreparatu egin zuen eta izki bakar batez nolabeteko bizitza bat eman zion. Hutsegite batek aurpegirik gabeko teniente orde bat sortu zuen, familia buru bat. Ondoren, landa laguntzailearen gogo eta etenen artean aurpegi bat zirriborratuz joan zen, ozta egiazkoa, ametsezkoa bezala. Ura zen, palazioko lehoiaren azpian guardia oihu egin zuena. Orain aurpegi ura trinkotu eta zehaztu egin zen. Aipatu teniente ordea oinazez zaldira edo hobeto esan da torturatzera eta Siberiara deportatzera kondenatutako gaizkile bat suertatu zen. Horixe zen errealitatea. Bulegariaren arazo bat, komandantearen nahasmenaldi bat eta landa laguntzailearen ateraldi bat izan zen une horretara arte. Gaurtik aurrea, oinazezaldia, zigorra eta Siberiarako bidaia ziren ari zegozkion egitekoak. Agindua bete egin behar zen. Aipatu teniente ordea erakunde militarretak kanpora egotzi behar zen eta erakunde judizialetara bidali, eta handik Siberiara zuzen. Eta halaxe egin zuten. Ustez egon behar zuen erregimentuan komandanteak guztiz lur jota zegoen persona batek baizik eduki ezin duen ahots batez, aipatu teniente ordearen izena hots egin zuen soldaduen aurrean. Alde batean, oinazezaldia prest zegoen, eta guardiako 2 soldadu zeuden burutik eta oinetatik ede zeusten. Guardiako 2 soldaduk enbor leun bat zigortzen zuten alde banatatik, 3. zenbatzen ari zen eta erregimentua begira. Enborra lehendik ere 1000 zigorkadaz leunduta zegoenez, oinazezaldiak ez zirudien utzi zegoenik. Gainean inorrez bazegoen ere, norbait balego bezalaxe zen. Soldaduek bekozko ilunez begiratzen zioten oinazezaldi isilari eta komandantea gorri zegoen
zigorra bukatu zenerako eta sudor zuloak handituta zeuzkan beti bezala. Orduan, edeak askatu zituzten, eta oinazezalditik norbaiten bizkarra askatu balutu bezala zirudien, bi soldadu ondoratu eta agindu zain geratu ziren. Beren bideari ekin zioten erregimendutik pauso beti berdina zurrunduz, armak bizkarrean eta aldian behin begiertzez begiratuz ez elkarri, beren arteko tarteari baizik. Ilaran, bazen gudarostean artean aspaldietzela sartutako soldadu gazte bat, interes handiz begiratzen zuen zigorra nola betetzen zen. Gertatzen ari zen guztia gauza normala zela eta soldadutzan maiz gertatzen zela uste zuen. Gauean ordea kamainan iraulka hasi zen bat-batean eta ondoan ezanda zeukan guardiako soldadu zaharrari ahots beheran galdetu zion. Aizak, norduk gure enperadorea? Paulo Petrovich, ergela, erantzun zion zaharrak izututa. Eta ik ikusi duk? Bai, ikusi diat, erantzun zion zaharrak marmarka, eta ik ere ikusiko duk. Isildu egin ziren, baina soldadu zaharrak ez zuen lo hartu, iraulika ari zen. 10 minutu inguru joan ziren. Zergatik galdetzen duk hori, galdetu zion bat-batean zaharrak gazteari. Etzakiat, erantzun zion gogo honez gazteak. Zeren esaten dutenez, ez omen dakiten orden enperadorea, nor jakin esan egiten dute. Ergela, esan zuen soldadu zaharrak, eta beste aldera begiratu zuen. Hago isilik, baserritarra dirudik. Beste 10 minutu joan ziren. Pabeiluia ilun eta isilik zegoen. Baduk, esan zion bat-batean zaharra gazteari belarrira, baina ordeztu egin diate. 10. Siniujaiev tenienteak arreta handiz behatu zuen egun horretara arte bizi izandako gela. Gela zabala zen, sabai apalekoa, tarteko adin bateko persona bat betaurreko duna eta motots ez oso handi bat zuena agertzen zen erretratu batekin. Tenientearen aita zen, Siniujaiev sendagilea. Gatxinan bizi zen, tenientea ordea erretratuari begiratzean ez zen oso seguru sentitzen horretaz. Agian bai, bizi zen, agian ez. Ondoren, Siniujaiev tenientearenak izandako gauzei begira egon zen, maitasun oboea, bere zurezko kutxan, hilek izkurgailuak, hautsontzia, ondarrontzia eta gauzaiek begira zegozkion, begiak haietatik kendu zituen. Gelaren erdian zutik zegoen zerbaiten zain. Ordenantzaren zain ez, seguru asko. Bien bitartean ordea, ordenantza bera sartu zen kontuz gelan eta tenientearen ondoan zegoen zutik, geldirik. Ahoa zabal xamar zeukan eta tenienteari begira zegoen. Beti egoten zen horrela seguruenik aginduen zain, baina tenienteak lehenengo aldez ikusiko balu bezala begiratzen zion eta begiak jaitsi zituen. Heriotza aldi batez ezkutatu beharra zegoen krimena baliz bezala. Iluntze aldera, motil gazte bat sartu zen gelan, maitasun oboearen kutsatxoa zegoen mailan eseri zen, kutsatxotik atera zuen, putz egin zuen eta hotsik atera etzionez bazter batean utzi zuen. Ondoren, ordenantzari deitu eta edateko zerbait ateratzeko esan zion. Behin ere zion begiratu Siniujaiev tenienteari. Tenienteak ahots kikilduz galdetu zuen. Nor zarazu? Mutilak tragoa edanda aharrausi eginez erantzun zion. Senatu ondoan dagoen kadete eskolako lege aholkularia eta ohea prestatzeko agindu zion ordenantzari. Eranzten hasi zen eta Siniujaiev tenientea luzaro egon zen begiratzen lege aholkulariak nolako trebeziaz kentzen zituen oinetako botak, nola jaurtitzen zituen kolpe batez, nola askatzen zituen botoiak eta nola estaltzen zen ondoren manta batez eta nola aharrausi egiten zuen.
Azkenik, nagiak atereaz, Siniljaiev tenientearen eskura begiratu zuen bat-batean, eta liozko zapi bat atera zuen maukatik. Sudurra garbitu ondoren, aharrausi egin zuen berriro. Orduan bere baitaratu zen azkenean Siniljaiev tenientea, eta axolagabe esan zuen arauz kontrakoa zela hori. Lege aholkulariak axolagabe erantzun zion ezetz, alderantziz, arauzkoa zela, ordezkari gisa zegoelan, Siniljaiev ohia bizirik hilda bezala zegoenez, eta tenienteak ken zezala uniformea, nahiko txukuna zelako lege aholkulariarentzat eta jantz zezala uniforme erreus bat. Siniljaiev tenientea uniformea eranzten hasi zen, lege aholkulariak lagundu egin zion, Siniljaiev ohia behar bezala egiteko gauza etzelako. Orduan, Siniljaiev ohiak uniforme erreusa jantzi eta zutik geratu zen, lege aholkulariak eskularruak ere kenduko ote zizkion beldurraz. Eskularru hori luze batzuk zituen, behatz luze koskekikoak uniformekoak. Eskularroa galtzea desohorea zen entzuna zuenez. Teniente eskularroak badituzu, berdin dio zer falta duzun tenientea zehara. Horregatik Siniljaiev ohiak eskularroa jantzi, biratu eta kanpora atera zen. Gau osoan ibili zen San Peterburgoko kaleetan inon sartzen saiatu ere gabe. Goizerako nekatuta zegoen eta lurrean eseri zen etxe baten ondoan. Minutu batzuez lo egin zuen, gero derrepente jeiki eta alde egin zuen alboetara begiratu gabe. Berehala atera zen hirimugatik kanpora. Esiateko idazkari batek haren deitura idatzi zuen arreta gabe. Kuartelera ez zen gehiago itzuli.